Kaixo eta ongi etorri magazinera, gaur maiatzak 19 hortzeguna. Bi elkarrizketa izanen ditugu, lehenik eta behin Itziar Muro Sanduzelaitarrarekin egonen gara bere auzoko berrien kontari, eta ondotik Naikari Uriarte Zederna Garalurreko teknikariarekin. Hizketalditxo bat izanen dugu etxean etxekoa abiatu duten kanpainaz solasean. Baina lehenik eta behin has gaitezen betiko edukiak ikusten. Efemeridekin hasiko gara. 1836 urteko maiatzaren 19 Ana Bolena Enrique Zortzigarrena Ingalaterrakoaren bigarren emaztea hil zuten. 1880 urtean Ho Chi Minh Vietnamgo buruzabi nazionalista eta komunista jaio zen. Eta jaiotza gehiago ere bai, 1925 urtean Malcolm Isha AEB-tako beltzen eskubideen aldeko ekintzailea jaio zen. Eta baitere 1925 urtean egun berean Pol Pot Kanbodiako buruzagia eta Kemere Gorrien burua jaio zen. Ikus ditzagun gaurko lerroburuak. Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira. Gaur maiatzaren 19 da osteguna, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Koronavirusaren kasuak 18% jaitsi dira eta ospitaleratzeak igo egin dira aurreko asteetako transmisioak gora egin duelako. Indarkeria sexistaren aurkako plataformak eta Iruñeko peinek ez dute bat egingo udalaren eraso sexisten aurkako kanpainarekin. Gobernuak Nafarroan elkar bizitza plurala eta integratzailea lortzeko duen konpromiso azpimarratu du lehendakariak. Nafarroko gobernuak 121 errepide nazionalaren trazaduraren 40% 2+1 ereduan bihurtzen ari da 40 milioi eurotik gorako inbertsio konprometituarekin. Gobernuak estatuko araudira egokitu du irabazi asmori gabeko erakundei produktuak emateko bezaren tratamentu fiskala. Baztango udaleko ordezkariak Magnak erdizen meategi bat eraikitzeko dituen planak, hots udalak komunalen gain dituzten ahalmenak errespetatu gabe, salatu dituzte parlamentarien ordezkaritza baten aurrean. Ingurumenak basozainak Twitter profila abian jarri du. Urederra ibaiko oinezkoentzako plaza berria prest egongo da San Ferminetarako. Maiatzaren 30 eta 31 emakumeen aurkako sumisio kimikoari eta sexu indarkeriari buruz egingo diren jardunaldietan izen ematiko epea zabalik. Iruñeko udalak 45.000 euroko diru laguntzak emanen ditu 16 urtetik gorako erroldatuek euskeraz ikasteko. Administrazioan euskeraz taldeak arartekoari keixa jarri ondoren, euskeraz ere argitaratu du Nafarroko gobernuak Nafarroko LGTBI genealogia lana. Nafarroko Museoak Ponpeloko togadoa jaso du 2. mendeko brontzezko eskultura aparta 2 urtez aztertu eta erakusteko. Escríbeme a la tierra, las cartas de los que van a morir, La Rioja 1926 erakusketa ikusgai izanen da planetarioan. Datorren maiatzaren 22an Itsasperrin Arakilen ospatuko da bide berdeen eguna. Arantzako 10. mendi itzulia egingo da igande honetan. Eta goazen agendarekin. Gaur hortzegunarekin mintza praktika eskainiko du AEKak Kanpana, Laba eta Alegrian, 7 hitzordua. 7 baita ere Tipularen sehaska kanta dokumentala ikusgai Uharteko kulturetxean. Eta Erika Lagoma, Miren Amuriza, Idoia Granizo eta Oiana Bartrak bertso saioa eskainiko dute 8 maldiko izenpean, Zaldiko Maldiko elkartean hain zuzen ere. Hortzilarean maiatzak 20 irakurle taldea elkartuko da Katakraken Marise Kondereren Bihotza negar eta irri liburuaz aritzeko, 7. Orkoionen berriz, Puro Relajao Marietxien kontzertua 8. Eta Piztuta Euskal Kultur Begiradak zikloaren barnean
Txala-tap musika eta dantza ikuskizuna egonen da Sanduzelaiko Zibiboxean 7:30 9:00. Larunbatean berriz eta aurreko ziklo horren barnean ere, Euskal mitologiako pertsonaien lantegia Jus Larrotxako Zibiboxean 11:00 Galarko zendearen eguna ere izanen da, eta programazio betea goizeko 10:00. Bukatzeko arratsaldeko 7:30 Erretako Arimak, musikala ikusgai Burlatako kulturetxean. Ikus ditzagun gaurko egunkarien azalak. Diario de Noticiasek honakoa nabarmendu du lerroburu nagusiaren bidez. Nafarroak egunean 150 baja baino gehiago erregistratu ditu COVID bidez maiatzean. Azaltzen denez, Lan Osasuneko Institutuak 2453 jakinarazpen jaso zituen hilaren 16 arte. Aste Santuaren ondoren, astean 400 izatetik 1000 baino gehiago izatera igaro ziren. Intzidentzia gora egiten du, baina 75 urtetik gorakoek dute tasarik altuena. Argazkian, Nafarroako museoan bisitari zenbait eta izenburuan museoen boterea. 15 espaziok parte hartu zuten Nafarroan ate irekien jardunaldian. Eta beste albiste batean, Mailak 100.000 euro gastatu ditu Foruen plazarako bandera batean. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu lerroburuan. Nafarroak 100 ospitaleratu ditu koronabirusagatik. Profila antzekoa da, patologia desorekatuak dituzten adinekoak. Argazkian berriz, betionak taldeetako kideek, betionak femeninoko jokalariei beren animoak ematen dizkiete, eta deskribapenean, atarrabiak bere igoerarekin amesten du. Beste bi berritan, igerilekuek murrizketarik gabe irekitzeko prestatzen ari dira 2 urteko pandemiaren ondoren. Eta argi berdea miserikordiako merkataritza eta bizitegi guneari. Gara egunkariko lerroburu nagusian, Sánchezen esanetan, bere gobernuarekin ez dago jada legez kanpoko espioitzarik. Pegasusen espioitza politikoa modu frogagarrian argitu gabe, Espainiako gobernuko presidenteak borondate berritzailea erakutsi nahi izan zuen. Argazkian aurpegi ezberdinak dituen kartel bat ageri da eta gainean aurkitu arte idatzita ageri da. Deskribapenean erraten denez, Mexikok ofizial egin du 100.000 pertsonen desagerpena 1964 urtetik. Beste albiste batzuetan, Europatik kanpoko 200 estatutan bada hileko mingarrien baja. Eta 4 adierazle giltzarrik aldaketa klimatikoaren larritzeaz jakinarazi dute. Berri egunkarian, Jaurlaritzak seme alaba bakoitzeko 200 euro emango ditu hilero, 3 urtetara arte. Azaltzen denez, erronka demografikoari aurre egiteko neurrien artean eman du Inigo Urkullu lehendakariak diru laguntzen berri. Legebiltzarraren 70 proposamen betezeko konpromisoa hartu du Jaurlaritzak. Argazki handi batean, Lorea Agirre eta Begoña Garaikoetxearen hitzak. Beharrezkoa da euskaraz bizitzeko beharra sentitzea, haien esanetan. Beste argazki batean, Iruñeko udaletxe parean zenbait emakume zapi moreekin, feministek planto mailari. Eta azken berri batean, eraikin publiko eta komertzial guztiek 2027ko eguzki panelak jartzea proposatu du Europar Batasunak. Bukatzeko Euskal Herria Irratia. Berri nagusian, 03 plataformak greba jarraituko du. Atzo lehen bilera egin zuten hezkuntza departamentuak, udalen eta kontzejuen federazioak eta plataformako ordezkariek. Bigarren berri batean, ariguneak areagotu nahi ditu 3. euskaraldiak. Eta azkenik, LGTBI+ mugimenduaren genealogia euskaratu dute. Gaurko eta biharko eguraldia. Gaur osteguna hodeiren bat gehiago ikusiko dugu, baina giroa eguzkitsua izango da. Erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak nagusituko dira.
Goiz-goizean eta azken orduetan ipar partean behe-hodei batzuk agertuko dira, baita ere, eta egunaren amaieran han-hemenka zaparradaren bat bota dezake. Kantauri isurialdean temperatura maksimoen jaitsiera nabarmena izango da. Kostaldetik hurbil hainbat lekutan ez dira 28 graduak gaindituko. Hegoaldean beroak jarraipena izango du. Ekialdeko haizea ibiliko da. Ebro ibarrean hego-ekialdeko haizea gailenduko da eta bolada gogorren batekin ibiliko da. Kostaldean ipar-ekialdeko haizea nagusituko da. Ostiraldean eguraldiak ildo beretik jarraituko du. Erdi mailako hodeiak eta goi hodeiak agertuko dira eta kantauri isurialdean, batez ere kostaldetik hurbil, behe hodei batzuk ikusiko ditugu. Hegoaldeko haize suabea ibiliko da. Ebro ibarrean hego-ekialdeko haizea apur bat bizi ibiliko da. Arratsaldean kostaldetik hasita ipar haizea sartuko da, baina ez da Nafarroa hegoaldera iritsiko. Temperatura ezer gutxi aldatuko da, kostaldetik hurbil balio suabeetan ibiliko da, barnealdean uda itxurako temperaturekin jarraituko dugu. Eta arratsalde honetako lehenengo elkarrizketan Itziar Murorekin gaude, printzipioz, hemendik aurrera gure kolaboratzailea izango dena, Sanduzelaiko berriak emanez, arratsaldeon, Itziar. Arratsaldeon, guztioi. Mil esker etortzeagatik. Zuei, niri gonbidatzeagatik. Itziar, lehenik eta behin, aurkeztu ezazu zure buruan, nor da Itziar Muro? Itziar Muro auzokide arrunta da, Sanduzelaikoa, hain zuzen. Hogei urte daramatzat auzoan bizitzen, berez naiz auzokoa, baina bertan bizi naiz ja aspaldi. Eta nire bizitzan sozialki eta gizartekita oso nahiko aktiboa izaten naiz, beti saltza guztietan sartzea gustatzen zait. Zaila egiten zaitez ez esatea. Bai, hortxe nago beti. Eta horrek laguntzen nau jende pilo bat ezagutzera, eta Sanduzelaiko elkarteak eta ezagutzen ditut, erlazio polita daukagu guztion artean, Sanduzelain gainera elkarte asko dago lan egiten, eta ekintza pilo bat prestatzen ditugu, eta pixkat hoien berri ematera etorriko naiz noizean behin. Itziar, konta eguzu zertxo bait Sanduzela, eta eguzu bizitza aktiboa duela, ez dakit zer moduzko auzoa da, agian kanpotik ikusten dugu trengeltokia eta ez asko gehiago, nik gainera zut asko ezagutzen, auzo politia da bizitza egiteko? Bai, auzo polita da, auzo lasaia, auzo txikia, eta orduan horrek ere bere berezitasunak ere baditu, nahiko mugatuta dago, ze bere irteerak eta ateratzen baldin bazara gure auzoa dago mugatuta, alde batetik ibaiatik, bestetik tren geltokitik, eta gero bi errepide nagusitik, Gipuzkoa ibilbidea eta baita ere Nafarroako etorbidea, Orduan, horrek egiten du gure auzoa horrela geratzea txiki-txikia eta itxia, Berez ez da itxia, baina geografikoki ematen du horrela, Orduan, hor bizi garenok, beste remedirik ez daukagu, familia handi bat izatea besterik, eta horretan ibiltzen gara. Anistasun primerakoa eta tamaina handikoa da, esan nahi dute azken urteotan eratorri desberdineko jende pilo bat etorri da bizitzera, eta han bizi zirenak, etorri garenak eta etorri behar direnen artean, horre egiten dugu saltza polita. Zegit, Itziar, 20 urte daramazkizuan Sanduzelain, aldaketa handiz sumatu diren, zuk buruan duzun zerbait. Duela 20 urte atzera eginez, eta orain etorrita zerbait aldaketa bat ikusten duzuna. Nabarmenena da aniztasunan, bai, hori nabaritu egin dut, baina hori estatu osoan, nabaritu izan dugula, azken urteotan kanpotik etorritako jende pilo badagoela, eta gurean ere nabaritu izan dugu, Eta beste aldetik ere gure auzoa urte batzuetan zahartu eginda nahikotxo, eta orain berritzen ari da berriro, jende gaztea etortzen ari da berriro bizitzera, eta igual aldaketa hori bai nabaritu izan dudala, baina zuk esaten duzun bezala, nire auzokide
askok esaten dute askoz ere gehiago aldatu duela, igual betidanik bizi izan direla auzoan, eta horiek nabaritzen dutela gehiago nik baino. Baina, bueno, bai, nabaritu izan dugu, baina, bueno, nik uste nire baitan onerako izan da. Ez dakit besteok zer pentsatuko dute, baina nire baitan onerako izan da, bai. Etziar, esan duzelaien radiografia txiki honekin bukatzeko, zein dira zure ustez, gaur egun sanduzelaien dauden bi arazo nagusiak erraten ditugu edo nola baitere sanduzelain hobetzen alko luketen bi kontu zentralak zure ustez? Bueno, alde batetik badaukagu gai bat oso garrantzitsua dela guretzat eta guk eskatzen ari diogula ja udalari urteak eta urteak direla, ez bakarrik udalari, baizik eta gobernuari ere bai, zen ikuste dut hor biak parte hartu beharko izango dutela, eta da Sanduzela izartzen zarenean hor dagoen errotonda hori, errotonda horrek satitzen du gure osoa 4 satitan, eta oso sati, esango genuke, islatuak geratzen direla, ez? Orduan, jendea pasatzeko, oinezkoak pasatzeko, daukagun aukera bakarra da lurpetik pasatzea, hor errotondan dagoen azpiko pasaleku horretatik pasatu behar dugu. Guk uste dugu, gainera pasaleku hori lortu zen duela, orain dela ja 50 urte, auzoak egin zuelako kriston lana, esan nahi dut, auzokidek egin zuten kriston lana hori lortzeko, ez? Baina ja 50 urte horiek ja pasatu dira, eta orain bada garaia oinezkoei bere aukera eta bere esparrua nolabait bueltatzeko, ez? Orduan guk eskatzen diogu hori udalari eta baita ere gobernuari, justo kontrakoa egitea, hau da, kotxe guztiak eta zirkulazio guztia betik pasatzea, eta goi aldean egitea plazaren bat edo, eta horrela permeabilizatu 4 alderdi horiek. Pertsonentzako urbanismo. Bai, pertsonetan pentsatuz, adibidez, lehen komentatu dizudanez, gure auzoa oso zahartuta dagoela, orain badago jende pilo bat, ezin dela ongi mugitu, edo badoala adibidez gurpileko zeakin, edo takatakekin, edo karroen, erosketak eta egiteko karroekin eta joaten direla, eta, klaro, jeitsi behar dute kriston malda, eta gero malda berriro igo behar da, ez? Eta gainera adibidez merkatalgunea, leku kuadrante finko batean dago, eta horra joan behar dira auzo guztietako, auzokide guztiak, ez? Eta orduan, nahiko, trakestu egiten digu horrek bizitza, ez? Orduan, hori eskatzen diogu. Oraindik ez dugu lortu, ez da eseritzea ere hori planteatzeko, beti kanpainetan esaten dute egunen batean egingo dutela, baina gero ez dute inoiz egiten, eta guk badakigu oso obra zaila dela, konplexua dela, eta diru mordoa behar dela hori egiteko, baina guk uste dugu ja hori beharrezkoa dela gure auzorako. Bai, eta momentu honetan ja mende honetan gaudelarik eta beste politika batzuk ja jartzen ari direla mahai gainean eta guk uste dugu hori ja ezinbestekoa dela. Hori alde batetik. Eta gero beste alde batetik somatzen ari gara azkenengo urteotan eta gainera agertu ja da zenbait medioetan eta udalak ere bere informeak ateratzen dituenean hor argi agertu da gure auzoan txirotasuna handitu da pilo bat eta ja gaude Iruñako buruan gaude horrez eta hori zergaitik, hori lehen komentatu dizudan aniztasun horrek, aniztasun alde batetik oso ona da, guretzat oso aberasgarria da, ez? Baina bestaldetik ere nola kudeatzen duen bai udalak eta bai gobernuak aniztasun hori, guk uste dugu ez dagoela ongi banatuta, ez? Orduan zer gertatzen da, gurean badagola alokairu soziala handia, alokairu sozialak ez daukaz berez zerikusirik, baina gurera etortzen ari diren biztanle guztiak edo gehienak edo askok, beraien egoerak larriak dira, eta dana kontzentratzen baldin baduzu auzo batean, azkenean auzo horren eragina egiten duzuna, horretan egiten duzun eragina, nabaritzen da, ez? Klase ezberdintasuna. Bai, hori da. Orduan, guk harro gaude etorkin guzti horiek jasotzera eta gainera eske gustatzen zaigu, ez daukagu inolako problemarik hori egiteko eta hori aniztasun hori kalean nabaritzen da eta polita da, ez? Baina aldi berean laguntza pixka bat beharko genuke egoera hori saihesteko, ez? Eta beraientzat ere bai, egoera horretan dauden biztanle guztiak, nik uste dut hobeto sentituko liratekela gauzak beste modu batez egingo balira, ez?
Hortxen, argazki txiki hau, ez? Sanduzelaiko egoerarena, bileskara itziar horrengatik. Eta, jarriko dizugu zure berezko funtzioetan, berria kontatzea, Sanduzelaiko biziaz kontatzea, eta bakit gaur bi berri ekarri dituzula. Hoen lehenengoa, baduzter ikusteko umetxea zentroarekin, ez da? Hau da, aurretan erabeen arretarako zentro bat, eta, hor badakit aurre inskripzioa edo inskripziorako epeak abudo erekiko direla, eta horren kontu, zer dugu Itziar? Bai, begira, hemen ekarri dut txuleta, nik txuleta ekarri dut, eta, egingo dira udan, egingo dira kanpaldiak, abuztuan, konkretuki, orduan, 3 kanpaldi desberdin egingo dira, adina desberdineko aurretan erabentzako, eta, dira astebete joango dira Gaitadarreko gazte aterpetxera, eta 3 kanpaldi desberdin egingo dira, segun adinak eta, badaude lehenengo hezkuntzako 2., 3. eta 4. mailakoentzat dago bat, 5. eta 6. mailakoentzat beste bat, eta gero ja DBH-era pasatzen direnak, lehenengo eta 2. eta 3. mailakoentzat beste bat egongo da. Abuztuan joango dira, 3 astetan, batzu joango dira lehenengo astean, gero 2. eta gero 3. Eta orain da epea izena emate egiteko. Orduan, datorren astean, epea konkretuki da maiatzaren 23-tik 27 bitarteko egun horietan, joan behar dira nahi duenak, joan da dira karrikagunera da gure zentro komunitarioa, auzoan baditugu batzu, baina hor dago gure zentro komunitarioa, eta han izena eman, eta listo. Eta kanpaldi hauek oso, niri gustatzen zaizkita asko oso potenteak dira eta kuriosoak dira, ze dira parte hartzekoak, hau da. Kanpaldira joan baino lehen, aurreko astean geratzen dira, elkartzen dira guztiak, eta aurrak dira kanpaldi guztia prestatzen dutenak. Hau da, beraiek egiten dituzte ekintzak, beraiek prestatzen dituzte, adibidez bazkaltzeko menuak, erosketako zerrendak egiten dituzte, lan txandak prestatzen dituzte, dana guztiok egiten dute, ez? Bai, lehenengo hezkuntzako 2. mailatik, bai DBH-ko 3. mailara arte, ez? Orduan, bakoitzak bere logikoki, bakoitzak bere mailan egiten du, batzuk egiten dituzte gauza gehiago prestatzen dituzte besteak baino, guztion artean egiten dute. Asko gustatzen zaie, arduratasuna ere lantzen da pilo bat, eta errespetoa, eta baita ere, ongi pasatzeko ekintzak ere, beraiek prestatzen dituzte. Orduan, lan polita da. Komunitatea ere bai, ez? Bai. Auzo bat egiteko, gauza beharrezko dira, batez ere, gaur egunez individualismo erabateko da. Hori da. Joaten gara supermerkatura eta gero etxera, eta horrekin lortzen da, ez? Kohesio hori. Hori da, eta ez da, zuk hartu zure motxila, joaten zara, eta jadana prestatuta dago, ez, kezuk egin behar duzu. Zuk ahaztu baldin bazaizu asteleneko menua, aber zer bazkalduko dugun, horrela, ez? Eta, hori ere arduratasuna eta erantzunkizuna lantzen dute pilo bat, eta, oso polita da, bai. Eta honek gainera Itziar badu, ari nolabait ere luzeagoa, behin izan genuen duela aste pare bat hemen elkarrizketa bat, hain zuzen ere, nahiz horitzen galerna dokumentala egin zuten, gazte batzuen testigantzak izan genituen, hain zuzen ere, horrelako zentroak Iruñean saretzen dituen elkarte hori dagoelako, eta elkarte horren nolabait ere funtzioak murriztuak izan zirelako maila alkatearengatik, eta hor Cowork Kids delako beste programa jarri zuen, ez da? Bai, gure auzoan ere gauza bera gertatu zen, osotara uste dut Iruñean 8 zentru zapustu zituela, hasieran, adibidez gurea da zaharrenetarikoa, da 30 urte baino gehiago zeramatzan lan egiten, eta lehenengo urteak izan ziren, dana bolondrezen bidez egiten zen, eta hor behar zuten dirua gauzak egiteko eta finantziazioa eta nolabaiteko subentzioetatik eta ateratzen zuten, eta duela urte batzuk nolabait profesionalizatu egin zuten, ez? Orduan, ekipo preventiboak deitzen zirenak, profesionalak ziren, lan egiten zutenan, eta orduan lortu zuten edapena eta lortu zuten garaipena izan zen kristona. Horrek baliatu zuen beste auzoetan ere hori zabaltzea eta modelo hori zabaltzea. Arrakasta egundokoa. Bai, arrakasta egundokoa izan zen. Eta batean, gobernu aldatu, Iruñako udala aldatu,
eta bueno, zapuztu zen guztia, konbenio guztiak itxi ziren, eta orain, bueno, egoten dira, jarraitzen dute beraien lan egiten alduten moduan, baina, karo, finantziatze horiek bilatzeko ere, bueno, bueltatu behar dira, antzineko egiteke gauza horiek eta bueno, hortxe daude. Ni ikuste dut, kriston impultsoa dutela, kriston ez dakit, konpromesoa oso handia dela eta jarraitzea egiten ari dituzten gauza guztiak egiten, dituzten baliabide murritzekin, azkeni, bueno, para ponerles una eskultura, nik uste dut. Baina, oraingo programak badu izena ingelesez. Ez que, oraingo programa ez da beraiek egiten duten lana. Oraingo programa da, orain arte, lehen komentatu dizudana, kanpaldiekin, ez? Joaten dira, hartzen dituzu aurrek, eramaten dituzu, eta dana ja montatuta dago, eta egiten dute zuk nahi duzuna. Eze pasiboago. Hori da, ez? Zentro hauek egiten dutena da, beste gauza bat, da beraiei ematea arduratasun hori, erantzunkizun hori, beraien artean prestatu behar dira, landu behar dira, elkartu behar dira, bastakite sare horiek josi behar dituzte beraien artean, eta, klaro, oso txikiak dira zenbait gauza egiteko, baina usten baldin badiezu egiten dituzte, eta orduan lana ez dauka zer ikusirik, batek egiten duena eta besteak egiten duenarekin. Hortxen, ari luztea errandugun bezala, umetxea zentro horren atzean dagoena, eta orain errandugun bezala, izena emateko epeak ere finko direla, maiatzaren 23-tik 26-ra. 27-ra, bai. Eta, bueno... Atxaldetan joaten baldin badira, goixetan normalen itxita dago, atxaldetan, bai. Atxaldetan, hortzen itzordua, eta bertzen berri bat ere ekartzen zenuen, eta honek godo ikusteko kanpaina batekin egin dena, eta horre egingo diren, ez egite jardunaldi batzuk edo, eta izena dute komertzioak hiria egiten du. Bueno, zer da Itziar? Bai, komertziak hiria egiten du da udalak duen kanpaina bat, auzo eta komertzio lokala pixka bat bultzatzeko, ez? Hasi zuten kanpaina honekin hasi ziren, duela ja igual 5 edo 6 urte, ez dakit 2016an, 2017an horren inguruan, baina hasieran bakarrik egiten zen Iruñerdiko komertzioa bultzatzeko. Eta gero ja, auzoko eta auzo desberdineko elkarteak ere, joan ziren beraiek ere, kanpaina horretan sartu nahian, eta hasi ziren udalatik hori edatzen auzoetara. Eta orduan, gurean ja, pandemiaren 2 urte hauetan ez da ezer egin, baina aurrekoan bai egin zan ja lehenengo aldian, eta orain bueltatuko da, egingo dugu berriro, ekainaren 4an, egingo da hori, gure Zanduzelaiko komertzio eta erabiltzaileen elkartearen eskuz, oskutik, etorriko dira, posgarria jarriko dituzte, osoko 2 guneetan jarriko dituzte, goiz guztian, da larun bata, ekainaren 4an, ez dakit esan dudan, eta gero baita ere kotxe klasikoak etorriko dira, ibilbide bat egingo dute auzotik zehar, eta gero egongo dira Sandua pasalekuan, hor egongo dira ikusteko, erakusketa bezala, oso politak dira, eta hor egongo dira goiz guztian, Baskal ordura arte. Nola baitere, bertako komertzioa sustatzeko... Bai, auzoko komertzioak eta bertako salerosketak nolabait geratzeko auzoan eta azken finean guztiok egiten dugu auzoa elkarrekin, ez? Baina zuten ere, gero dugun elkarrizketarekin oso lotua, Zedernak Aralurrek abiatu du kanpaina bat, etxean etxekoa izena duena, bertako produktuak kontsumitzeko kanpaina bat, beraz, hildo horretan, norabide horretan. Hori da. Itziar, hemen utziko dugu, bi berri horiek, bi itzordu horiek, maiatzaren 23-tik 27ra eta ekainaren 4an, Sanduzelain, eta gaurko Itziar, hementxean. Eskerrik asko, zuei konbidatzeagatik eta ikusiko gara. Itziar Muro, Sanduzelaiko berriak emanez, gaurkoan hemen utziko dugu. Eta ikus ditzagun Iruñeko albisteak. Eta Arrotxapeako Karbonilla zentro komunitarioak Cowork Kids udal programan parte hartzen dutenek diseinatutako birziklatzeko mini kontenedoreak izango ditu. Cowork Kidsen jardueretan landutako garapen jasangarrirako helburuen barnean garatutako proposamenetako bat da ekimena.
Baita ere, Urederra ibaiko oinezkoentzako plaza berria prest egonen da San Ferminetarako. Milagrosa auzoa berrurbanizatzeko obrak bigarren fasean daude eta aurre ikusitako egutegiaren arabera egiten ari dira aurrera. Horrez gain, udalak 137 lizentzia emango ditu Takonera eta Rekoletasen salmenta finkoko postuetarako eta 10 gehiago Antoniuti San Ferminetan ostalaritzako atrakzioak jartzeko. Eta euskarari dagokionez, Iruñeko udalak 55.000 euroko diru laguntza eman du erroldatutako 16 urtetik gorako pertsonen artean euskara ikasten laguntzeko. Eta Nafarroako bandera eta masta handi bat Foruen plazan jartzeko lanak hasi dira. Banderak 8 bider 12 metroko neurriak izango ditu, eta mastak berriz 30 metroko altuera. Azkenik, maiatzaren 30ean eta 31ean emakumeen aurkako sumisio kimikoari eta sexu indarkeriari buruz egingo diren jardunaldietan izena emateko epea zabalik dagoeneko. Iruñeko udalak medikuen elkargoan antolatu ditu topaketa horiek, genero indarkeriaren aurkako estatu itunaren esparruan. Eta arratsalde honetako bigarren elkarrizketan Naikari Uriarterekin gaude, beraz Zederna Garalurreko proiektu teknikaria da, Antsoaingo zentroan egoten da. Beraz, arratsalde hon, Naikari. Arratsaldean. Esker etortzeagatik. Zueri gonbitzatik. Bueno, hain zuzen ere etxean etxeko kanpaina, abiarazi duzue, lehenengo sektoreak Nafarroako mendialdean egiten duen lan guzti hori baloratzeko nolabaiteko kanpaina bat. Bueno, lehenik eta behin Naikari kanpaina zertan datza. Bai. Bueno, esan bezala balioan jarri nahi ginen lehenengo sektoreko lana. Hor, pandemia dela eta ikusi da zentroan jarri diela bai zaintza lanak eta lehen sektoreare bai hor bertako produktuak eta erostea eta bertako ekoizlek zaintzea eta hori bai ikusi da kanpora dependitu beharren bertako ekoizlekin lan egitea eta haik zaindu behar diela ere bai oso argi ikusi da pandemia honen ondoren. Eta hortatik heldu da proiektu hau balioan jarri behar delako lehenengo sektoreko lan guzti hori, ez? Eta hortarako ekintza desberdinak jarri ditu martxan eta bat da komunikazio kanpaina hau dela komertzioan eta ostalaritzan laguntza bitartez, etxean kanpaina martxan jartzea jenderi kontzientziazio maila hori sartzeko, ez? Bertakoa kontsumitzeko. Zehazki zer egingo dire, aparte komunikazio kanpainak kontatzen hau, pentsatzen dut kartel batzuk edo erabiliko dituzuela, etiketa. Hori da, zehaztasun eta sartuta, izan elitzeke bideo bat indu, esloganakin eta gero irudi batzukin, lehenengo sektoreko ekoizlekin eta kontsumitzaile batzukin, eta bideo hori martxan dauz sare sozialetan badabil hor bueltaka. Gero, komertzioari behide, indituna da poster moduko batzuk, pegatinak eta etiketa batzuk, eta animatu dien 100 establezimentu baino gehiago daude, 105 uste ez bana boker, Nafarroko mendialde guzin, denak bai saiatuko diela lelo horrekin, etxekoa leloakin poster hori jartzen, eta gero produktuari, Nafarroko mendialdeko produktuari beren etiketatxoa jartzen. Hemengo izan ditezke ogi egiten dena, edo banabarra, ardoa, denetatik dauku egia esan Nafarroko mendialden, eta orduan bezeroa dendara edo komertziora sartzen denen, begi hutsez badaki zein den hemen inguruko produktu, ez? Etiketatxoa zintzilik dolako, edo pegatina, edo dena delakoa. Hoxe zen, biztez bezeroari erresagoin ikusteko zein den bertako bestie, bertako produktue. Batzutan ez dugulako ezagutzen ere, ez? Hori da. Pentsatzen dugu, erosi behar duzula badena eta gero erten duzu joan, bertan egiten da. Bai, hori da. Batzutan, igual etiketari ez dio asko behitzen edo ez gago hartzen, eta igual kontzientziazio horrekin, bertako aprobatu behar. Igual ez da gure baiarakoa, igual ez da baztangoa, igual ez da, baina igual lumbiaren egiten den esti bat da, edo produktu bat da, edo garbantzuk, edo badaude produktuak, igual baiarakoak gehiago ezautzen die, igual ekoizleek berak ezautzen dielako, herritxikika eta denak ezautzen ga, ez, baiaretan. Baina ondoko baiarak, Nafarroko mendialdeko inguruntakoak,
bueno, begituz errexago ikusteko, bai. Zuek egiten zuen lanaren xedea delako hain zuzen, mendialdea Bai. ere kohesionatzea eta indartzea, ez? Hori da. Hortik helburu horiek. Epatuzu gauza bat, aski interesgarria eta honen atzean dagoen kontuetako bat dela, gaur egun gainera dugun erabateko dependentzia, ez? Elikaduraren kontuan, aipatu duzu pandemian nabaritu zen, orain ere, Ukrainako gatazkarekin sumatu da, ez? Derrepente munduaren punta batean gatazka bat dagoenean, arazo bat dagoenean, gure supermerkatuetan falta da olioa, falta dira produktuak, ez? Honen bitartez ere lortzen duguna da, ez dakit hitza den erresilientzia bat, baina seguruagoak egotea, ez? Gure, nolabait ere, lehenengo sektorea indartzea. Bai, hori da, burujabetza alimentario bat edo eskatzen da, edo ikusten da beharrezkoa dela, gero eta evidentegoa da, esan duzun bezala, dauden egoerangatik, bai pandemia, bai gerrak eta gertatzen dien, mundu mailan gertatzen dien edozein gertakarik kondizionatzen duenez, gero eta kontzienteagoa asko zaindu behar dela burujabetza alimentario hori, eta hor zentroa zein die gure ekoizleek, eta ekoizleek zaindu eta balioan jarri, eta nola egiten da hori bereien produktuak kontsumituz eta bereien produktuak balioan jarriz, ez dago besteik. Eta, karo, aipatzen duzuen gakoetako bat da, nolabait ere ingurumenarekiko begirune hori, ez, edo jasangarritasunaren aldera ere pausoak ematea dela, zeren azkenean baita ere urrunetik ekartzen diren produktu hauek baduten aztarna ekologikoa edo CO2 emisioen kantitatea, handia da, karo, joan behar baldin bada, ez dakit ez. Saharatik Amerikatik onat, azkenean hor sortzen dugu lorratz handi bat, eta gero, hemen bertan baditugu gure produktuak. Bai, hor badaude estudioak, saltzen diela kanpora X letxu eta erosi berriz berdin egiten diela, ez? Ez badaude zentzugabekeri asko, pentsatzet gure eskalan Nafarroko mendialden ez dagoela hainbesteko mugimendu hori, esportazioetan da importazioetan, Nafarroko mendialden esaten nahi naiz, baina hori da, zentzugabea da, kanpotik hainbeste dependitzea hemen aukera dauzkunen. Bai transporte aldetik dauken aztarna ekologiko horrengatik, eta baita paisaje aldetik gure baserritarrak behar ditu. Mendik sasiz betetzen nahi die, horrek sute arrisku gehiago ekartzen ditu, gero turistak etortzea nahi du, baina bidek eta denak zikinek daude. Zeinek jartzen ditu belatxoak politek edo mendik nola daude txukun, zeakin, abelburukin azkenen, ez? Orduan, baserritarran lana, izan diteke, aztarna ekologikoa transportenaz gain, paisajistikoa erabatekoa, bai. Hor onura asko eta asko daude lehenengo sektorea egiten indartzen baldin bada. Karo, nola baitere, zuek hortaz badakizu handitz, mendialdeko identitatearekin ere badolako handiz ikusteko, ez, lehenengo sektoreak zaintzen du eta kudeatzen du paisaia, eta horrek ematen dio identitate bat, kultura bat ere, nortasun bat, mendialdeko zonaldeari. Bai, argi dau, bertako balio handinetako bat, eta turismoa esaten dut, baina bestela ere bai, asko erakartzen duen ze bat paisajea da, ze berdea dagoan dena, ze poliki dagoan dena, ez. Hori dena lortzen da landuz, paisaje hau ez da naturala, gizakik moldatu da, hori bistekoa da, eta lehenengo sektoren zaintza hor ezinbestekoa da, eta hor beti ikusi da natural balitz bezala, baina ez horratzen lan asko dago eta importantea da. Nik eraukizetan pentsatu dut, unat etortzen da, ez dakit ez, enpresa bat edo, egin nahi duela hotel bat, eta bakarrik ikusten dugu berak jartzen duen kapitala, baina, klaro, guztian inguruan berak baliatzen duen baliabide paisajistiko horiek guztiak, da, badagolako nekazari bat, bere belaia txukun jartzen, eta hori kostatzen zaigu ikustea. Bai, hori da, importantea horretik balioan jartzeko proiektu hau, ez? Ikusten ginen alde askotatik, sektore askotatik, turismotik edo alimentariotik, komertzioetatik, denak kontzientziatu barra gala lehenengo sektorekoan lana, zeinen importante den, da zenbat eragiten diun denari, biztanleri berari, bertan paseora joaten ganen gure herrin leku batetik bestera, mendi batetik bestera, hor ibiltzen ditun pistak, txendak, denak zeinek garritzitue. Arxe da, denak biztanlentzate bai oso importantea da. Pixka dire lan invisibilizatuak, ez? Orain gero eta gehiago solasten da horietaz, emakumeekin lortu da azaleratzea, zaintza lanekin eta nola gu konturatzen ez garen lan pila bat egiten den, eta hemen da antzeko zerbait, ez? Bai, hori da, antzeko zerbait da. Bai,
ematen du beti PAK diru laguntzak dila eta bai hortatik bizi diela, PAK diru laguntzak die, mezi dituen laguntzak, ordainketa bat, berak egiten dituen languzintzako, ez da diru laguntza bat, subentzioetatik bizi dela horreneko sektorea, ez kontrakoa da. Agian hau kontu zaila da, baina zuek aipatzen duzu, nolabait ere bigako, batetik ingurumenarekin errespetu osoa delakoa, eta bestetik zentzu komuneko zerbait, eta da logikoago delako, ekarri beharrean munduko bertzekuntatik, baldin bauzu alboan, hori. Baina, klaro, agian ekonomilari klasiko batentzat, merkatuan pentsatzen dagoenak, hori agian ez da ilogikoa, errango dizu. Claro, Nafarroarentzat, hobe da esportatu bertakoa eta kanpotik merkeago importatu. Eta berez, zenbakiak ematen dute hori. Hori zer erantzun? Zer erantzun, ez da errexoia bakoitzen kriterioan eta bakoitzen etikan barrenen dau, ez? Baina oso argi dau, ekonomia zentroan jarri ezkeo, kalkuluak inizkeo eta tabla batekin ingo baginu, igual beste erabaki batzuk hartuko behar ginu, baina azkenen zentroa zein da gure osasune ere bai, ez? Eta gure bizikalitatea. Eta argi dau, hemengo letxu bat edo hemengo sagarra bat jatea, gure gorputzentzat hemengo klimara ohituta gaudela, askoz osasuntsuagoa izanen dela Perutik edo urrutitik ekarritako sagar bat baino, ez? Orduan zentroan zei jarri hor bakoitzen balioak die, ez? Eta argi dau, lehenengo sektorea balioan jartzea eta ingurugiroa ere bai balioan jartzea, baina osasun ere bai, kalitateko produktuak ditu hemen eta ezin da aukera hori galdu. Eta osasunekin lotutako, bertze kontu bat, azkenean zenbat ari dituen honek, zeren gaztetan adiez, heriotza tasa nagusietako bat dire trafiko istripuak, eta aldi berean, sustatzen duzunean, kanpoko komertzioa ere ari zara, karreteretan kamioi gehiago jartzen, eta gero dena kexatzen gara, belaten daudela kamioiak goiti eta beti. Ere baditu lotura guzti honekin ez da. Bai, izan diteke, hori da. Transportea furi-furin dago, bai itxasoan, bai karreteratan, eta hemen asko sufritzen du karreteratan, egia esan asko sufritu da. Baiaran karreterako transporte horrekin beldurgarri da batzutan, eta zer ikusi badauke, hori da. Gero eta autonomogo izan, gero eta dependientzi gutxio kanpotik, bizikalitatea hobetuko litzeke arlo guztietan transporten ere bai, noski. Bizia zentroan jartzea, erraten den bezala gaur egun. Bai, aber lortzen duen. Gakoetako bat eben erran duguna da, ez bakarrik ingurumena zaintzea nolabait ere, ez bakarrik logikoago dela, baizik eta lehen sektore hori baloratzea, ez? Eta niri duritzen zaitor badugula, lehen aipatu dugun bezala, arazo kultural larri bat, ez? Ez diegu ematen balio hori. Ez da, lehenengo sektorea adibez nola ikusten duzu mendialdeko zonalde honetan, beherantza doa, gazteek pentsatzen dut, gero eta gutxiago nahi dutela nekazari izan, nola dago kontua? Bai, hor badaude faktore ezberdinek eta proiektu honen barrenen, etxean kanpainaz aparte, beste ekintza batzuk badauzku, eta landu nahi ginu zen gauzak die. Alde batetik, lehenengo sektorek bai badauke, orokorren ikusten Nafarroko mendialdekoak ez ga oso komertzialak, ez ga oso saltzaionak. Langile honaga, langile amorratuga, baina oso komertzialak ez ga izan dugu iparraldera jotentza eta dozer gauzela zito batekin saltzen dizu oso polile eta hola ez. Guga langilek, baina komertzialak ez ga osonak eta bure burun gande igual ez duen beste sinisten. Nik uste dela orokorra, orokorren. Orduan, lehenengo sektoren hoi pasatzen da, berak ez dakit konplejotik edo betiko baserritarrak gutxio baleki bezala tratatu diela, eta pentsa ze kultura daukean, ze jakintza daukean, produktu lantzeko, lurre jakiteko azindataz, denetatik dakiela, da pasada bat. Baina oikoal, konplejo hortatik, beti ikusi da lana oso prekarioa dela, lan ordu asko, dependentzia handie, oporrik ez, animaliri unero eman bat zaioa, unero zendi behar die, hartatik ikusi da beti oso gorra, oso zaie bezala ez. Eta horregatik nahi ginen landu bi ekintza desberdinekin, ahalduntze hori lehenengo sektoreri konkretuki. Eta bat izan du da coach saio batzuk edo ahalduntze saio batzuk, coaching jakin dugu batekin, Oiana de la Mata izena duna, Donostiarra, eta taldeka eta individualki inditu saio batzuk lehenengo sektoreko ekoizleekin, berakin, baserritarrakin, balioan jartzeko beraien lana eta beraien produktue, ikasteko. Beraien lana ze baliotsu edan eta beraien produktu ere bai zer den da nola saldu, nola ongi saldu. Produktu bat gehienetan kalitatezkoa eta goxoa gaina ez, da osasuntxu delako.
Orduan, ez da bakarrik guk ez ditugula baloratzen, baizik eta berak. haiek beren buruan ez dela baloratzen. Bai, eta hortatik ere bai bestea, nola dinez, badauken segida lehenengo sektore honek, gaztek animatzen dien ez dien, ez? Hortatik bai, balioan jartzen dozonen gauze bat, erakargarrigoa izaten da. Eta beste alde batetik, landu duna beste ekintza batekin, ikusten ginen ere bai, lehenengo sektoren martxan jarri nahi duen gazteek, edo, buelta eman nahi dionak, edo normalen ekoizlen seme-alabak, saiatzen die ikasketak egiten eta joaten die, edo batzuk badie segida ematen dionak. Hor badau. Baina beste ekoizle askok segidek ez du izaten. Gaztek saiatzen die sartzen eta zailtasun handik dauzkea lurre lortzeko, baserrik lortzeko, esplotazioak lortzeko, eta inbertsioa handik inbertzaten die dauden sistema ongatik. Orduan hor daude zailtasunak. Eta orduan ekintza bat izan du da gurea, ingeniera agronoma batekin, gida moduko bat idatzi du. Lehenengo sektoren abiatu nahi duena, bai abezindakin edo bai nekazaritzan edo nahi duen zeakin, gida moduko bat, pausoak markatuz, 0-tik 5. pausora markatuz, zein behartzen nuken lehenengo sektoren negozio bat edo zure esplotazio bat irekitzeko. Zeire bai beldur asko dau, administratibotik, zenbat burokrazia behar denez, zenbat paper behar dien, registroak, sanidadea, bestea, da oso konfusoa bezala eta ematen da oso komplikatu izan behar duela, orduan horrek freno handia suposatzen da. Horretik nahi ginen gida hau jarri, berritik animatzen dien hori, begik iriki eta 4 pauso daudeo, eta hori jarraituz, idea hori borobildu eta martxan aurrean. Ze askotan konfusio horrek bai oso zaila da eta orduan frenatzen du asko. Bai, nondik hasi, bai. Denek pentsatzen duten noizbait, baina gero nondik hasten zara. Bai, gero sanidadekoak eta gida honekin saiatu ga, oso gida gaina irakurrezea da, oso motxa da, gure web orrialden zintzilik dau, eta bai euskaz eta bai erraz. Eta esaten dizu pausoz pauso idea borobiltzeko, gero laguntza eskatzeko eta orientazio ematen dizuen entitatekin harremanetan jartzeko, eta gero ja ikastaroak ere bai emarri jozo, ekologikoa nahi dozun, edo zozon nahi, gero desberdin du nahi dozun, kalitateko seio batzu jarriz, edo ez, holako pauso batzuk emanez, zure negozioa pixko borobildu eta bidea pixkoat markatzeko, ez? Gero ere, jakiteko nola eman irten bidea zure produktuari, ez? Errantzuna batzutan gu agian bai arron langileak gara, baina gaur egun behar duzu jakin, gero hori nola saldu, ez? Hori da, bai. Zein nola funtzionatzen duen merkatuak, marketinga... Hori da, zure posizionamentuek, hori da, hori dena pixkoat lantzeko ere bai azkeneko puntu hortan pixkoat ditzilen hartaz, bai. Eta gero, ipatu duzun behartze kontuetako bat balorazio horretan, ez? Gakoan ere iduriko da jakintzaren kontua. Azkenean gure jendarteetan, nola baitere, jakintza handia duten lanbideak handiz baloratzen dire, ingenierienak, medikuenak, eta nekazariena iduritzen zaigu, segi hartzen aldu balantze bat, eta beraz horrez dago deus baloratzeko, ez? Baina, zuk erranduzun bezala, gero ikaragarria da ze jakintza duten nekazariek, ez? Eta guri adibidez, erraten zigun Lorea Flores, berak Greenpeaceko koordinatzailea, eta berak ikasi du biologia, du karrera eta doktoretza. Eta berak erraten zuen, baserrian sartu denean, hor hasi dela ikasten egiazki nola irakurri natura, ez? Eta hori da, ez? Zugu baloratzen ze xehetasunekin ezagutzen duten bere inguru, ez? Bai, harrigarri da. Askotan hori da, ez galako igual oso komunikatzaileunak, baina jakintza ikaragarri da, eta edozein baserritara joan, eta plazer bat izaten da, haikin hitz egitea. Eta zuk galdetu eta galdetu, eta kotaltzen dizkizuen gauzek, ikaragarrik die. Albaitarei asko joaten die edozein esplotzatzea, eta baserritarrak berak gehiago daki, albaitarek berak baino ez. Eta Floresek esaten zuena, askotan bertara joan da orduno hartzen za, ze aberatsa den horko bizitza, bai, oso aberatsa, bai. Eta gero, azkenean honen bertze nolabaitere albo onura bat errandezakegu dela, horren bitartez gero ere baloratzen duzula, gure ingurua eta gure baliabide naturalak, ez? Gaur egun, gero eta eskasioagoan daudenak, arriskuagoan daudenak, lurra, ura eta bar. Karo, hasten zarenean konturatzen, ez? Zeinen garrantzitsuak diren lehenengo sektorerako orduan ere ematen diozu balioa, ez? Hasten mazara zu baratze bat lantzen, edo abeltzaintzarekin eta bar, orduan erraten zu, eske uri gabe ez da deus, edo lurri gabe ez gara ja, ez? Orduan guzti honekin ere, baitere, modu ez zuzenean, baina baloratzen dugu. Bai, ezinbesteko da biztanlegoak orokorren balioan jartzea eta baita ekoizleek berak balioan jartzea lehenengo sektore hau, ez? Ezinbesteko da. Denari onura eman behar diu,
Eta batez ere ikusteko irtenbide bezala, baiara askotan ikusten da, turismotik joan barko eta turismoakin pixkoat aspertzen hasi ga, edo pixkoat molestatzen hasi zaiu udako puntuetan, aste santutan igual jende asko tortzen da, eta pixkoat traba bezala. Guazen lehenengo sektoren bultzada bat itea, eta guazen apustuia horrengo sektoren gatik, eta hor lanpostuk sortu. Ez pentsatu gehiago baserrie landa etxe bat bezala, baizik eta guazen negozio bat itea gure ekoizlekin. Eta hor bideratu pixkoate bai. Turismotik pixko bat ekilibri hori lortzeko, ez? Eta beharrezkoa dienez, balioen jarri eta lanpostu duinek jarri. Hortarako ere bai, beste proiektu honen barrenen, beste ekintza bat izan du da, jarduera honen bilaketa bat itea. Eta gida moduko bat indu, zintzilik dago ere bai gure web orrialden, beste eremu batzutan, izan diteke estatu mailan baita Europa mailan ere bai, lanpostuok nola duinegoakin. Eta gehienetan izaten die gestio kolektiboak. Izan diteke baserrien artean elkar hartu eta baten oporrak beste kubritu, edo bajak kubritu, eta olako praktikak edo olako jarduerak begibisten jarri erakargarrigoa izateko lanpostu hori. Ez ikusteko hain dependientea dela eta hain esklaboa dela, ez, lehenengo sektoreko lana. Orduan, hori marro duintasun eman lehenengo sektoreko negozioari, eta aurreneko puntuen jarri lanpostu bezala eta ekintzaientzat interesgarri bezala. Eta ez bakarri baserri landetxea, ez. Oazen hori interesgarri jartzea. Eta balioan jarrita, azkenen. Hori da ez, gu azken hamarkadetan adibidez eman zaio garrantza handiz bez industriako langilei eta funtzionarioei gero eta gehiago zaintza lanei eta barrez, baina nekazariak beti zen ditugu pixke eta alboratuak ez, eta ez ditugu nolabait ere sindikalizatu handitzetan, ez ditugu saiatu saretzen, eta hor bat dire ekarretzen. Ezen kasutan nahikarik, azkereko galdera bat egin nahi nizun, ez dakit, realismotik, pragmatikotik, eta erran dezakegu, bai, ongi dago, kontzientziazioa, valorazioa, baina hemen azkenean erregea prezioa da. Eta prezioaren tiraniak hemen markatuko du zer erosten den eta zerrez. Valorazio lan guzti hauek badituzte emaitzak? Nik uste baietz zaila da irakurketa hori egitea, ez? Proiektu hau urrin hasi ginen eta guain ekainen bukatuko du eta zaila da valorazio hori egitea. Bai pentsatzen du ikesta bat egitea komertzioatan ikusteko hilo den edo ez den bertako produktuan salmenta hori. Nik uste orokorren lortzen nahi gela. Eta prezioa bai oso importante izaten da erosketa erabaki hortan, baina gerota kontzientego gadenak eta osasune ere bai zentroan dau. Gerota osasuntsuak izaten saiatzen ega denak orokorren. Alimentazioan, kirolan, eta hori prezioakin bat ez di beti. Orduan, nik uste kontzientzia hortatik bertakoa bultzatzetik eta osasunetik ikusita bertako produktu baina osasuntsugoik ez dago. Eta nik uste hor jendea prest dagoela gehiopatzeko. Bai, kalitatea oso importantea da. Eta hemen ongi jaten du orokorren importantzia handi, ematen dugu aragion bat jatea, arraion bat jatea, barazkionak jatea. Eta hor prezioari nik uste ez diula inbeste importantzia ematen, alimentun, nik uste. Bai, beste produktu batzutan izan diteke, hor komertzio denda, testileko komertzioak igual gehiago sufritzen du, baina alimentukin nik uste broma gutxi, gure zean da ongi jaten du laguk, nik uste baiet. Prezio dela batzutan pixkat gehiago ordaintzeko, bertakoa dela. Bai, osasune tarten dago eta ohiture batzuk daude, nik uste, eta hor alimentukin prezioana ez zaite bitzen hain klabea denik. Eta gainera hori ere, orain pixkat kolokan kusi da, zeren azkenean bertze produktuak ere merkeak izaten dire, erabat sistema globalizatua delako, makinizatua, baliabide naturalako merkeak direlako eta bat, baina horietan eskasiak hasten direnean edo arazoak, sektore horiek gogor sumatzen dute prezio egoerak, baina bertakoak eta ekologikoak ekoizten dutenak eta ez dute inberte sumatzen. Hori da, nahiko berdin saitzen duenak, ekilibratu da, bai. Pixket estableago. Bai, hori da. Bueno, edozein kasutan nahikari hemen utziko dugu, erran bezala, lehenengo sektorea ahalduntzea bilatzen duen proiektu honen barnean, hain zuzen ere, gaur jolastu garen, etxean etxekoa kanpaina hori. Eta, izanen da aukera erosteko han eta hemen bertako produktua. Bai, animatu eta bertako produktua. Osasuntsugoa eta beti gure herrintzat onoragarri. Bai, orokorren. Zueri, eskerrik asko.
Eta hausen dena hortzegun honetan magazinean, bihar hortziralean gehiago espero dugu horregonen zaretela. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.